Badakizu, Oteiza artista handia zen. Jakin aditza orainaldian. Hau palagunok! Saio honetan zerbaiten inguruko informazioa galdetzen eta ematen arituko zarete. Zuek badakizue ni euskara irakaslea naizela, baina zaletasun asko ditut, adibidez artea. Nik gaur egungo euskal artista askoren izenak dakizkit. Ester Ferrer, Dora Salazar. Orain zuen txanda da. Badakizue euskal artista baten izena esaten? Arantzazuko santutegia bisitatu dute Olaiak eta Pellok. Apostoluen eskulturei buruz hitz egingo dute. Arantzazuko apostoluak. Bai obra dotorea. Oso, badakizu Oteiza artista handia zen? Oteiza? Jorge Oteiza, eskulturgilea, berea da artelan hau. Etzenekien? Egia esan ez. Zerbaiten inguruko informazioa eskatzeko edo emateko jakin aditz trinkoa erabili aldugu. Gogoratu, aditz trinkoak elementu bakar batez osatuta daude, eta une jakin batean gertatzen ari dena adierazten dute. Nor erako aditz trinko batzuk badakizkigu. Izan, egon eta joan, eta nork erako batzuk ere bai, ukan eta eduki. Bideo honetan nork erako jakin aditz trinkoa ikasiko dugu. Jakin aditza nork erakoa da, eta baiezko esaldien egitura hau da. Izena edo izen ordaina nork kasuan, naiz eta ez den beti esaten. Ondoren, izena nor edo zer kasuan, singularrean edo pluralean, eta jakina, aditza. Adibidez, nik euskal artista askoren izenak dakizkit. Edo, Pello, zuk badakizu Oteiza artista handia zen. Ezezko esaldien egitura hau da. Izena edo izen ordaina, naiz eta ez den beti esaten, ez partikula, aditz trinkoa eta izena singularrean edo pluralean. Adibidez, nire lagunek ez dakite nor izan zen Mentxugal artista. Nork, nire lagunek, ez partikula. Aditza dakite, zer nor izan zen Mentxugal artista. Beste adibide bat. Barkatu, baina ez dakigu artelan horren izena. Nork, guk, ez partikula, dakigu aditza, zer artelan horren izena. Osatu esaldiak jakin aditz trinkoaren orainaldia erabiliz. Nik euskal artista askoren izenak dakizkit. Nire lagunek ez dakite nor izan zen Mentxugal artista. Barkatu, baina guk ez. Dakigu artelan horren izena. Zuk badakizu euskal artista baten izena esaten? Jakin aditz trinkoaren orainaldia baiezko esaldietan. Jakin aditz trinkoaren orainaldia ezezko esaldietan. Jakin aditz trinkoa indikatiboko orainaldian. Ondo segi eta aurren arte!